Urkotegi ez nahola naiz, 37 urte ditut eta txokolate estrapa Palentzia saskibaloian jolasten dut. Saskibaloian oso berandu hasi nintzen, 16 urtekin. Ordura arte San Juangoko estape taldean egiten nuen arrauna. Eta gurasoak beti etxean esaten zidaten saskibaloia probatzeko. Eta behin kasu egin nien, eta Donostiako askatuak taldean egin nuen froga bat. Eta arrez geroztik saskibaloian nabil. Lehen mailako partidu gehien jolastu dituen jokalaria izendatu nindutenean. Egia esan poz asko sentitu nuen. Uste dut urte hauetan zehar egindako lanaren premia dela eta pozik nabil horregatik. Uste dut beti etxekoen babesa eukietela, bai aita ama eta nahiaren aldetik. Gero, Donostin hasi nintzenean saskibaloira jolasten, hango entrenadorekin ere lan asko egin nuen. Printzipioz aurtengo helburua lehenik eta goragoen sailkapenean geratzea da. Alba lima dugu ACB mailako txartela jasotzea. Eta hurrengo urtean ikusiko dugu ez nola nagoen bai fisikoki eta mentalki, zeren eta ja 37 urte ditut, baina beti esan dut mentalki eta fisikoki ondo aurkitzen bari banaiz, jarraituko dudala. Gazteentzat mezua, kirola hasiera batean, hoi bat bezala hartu dezatela, gauz garrantzitsuak badaude ikasketak bezalakoak, eta gero denborak esaten du ez, gorago irtetzeko aukera duzu nola ez. Unai Martin naiz, 41 urte dauzkat, eskrima kakin edo stick fightinga praktikatzeet, eta Pasaian txoko eskrima taldean aritzen naiz. 25 urte ibili naiz arte martzialen munduan. Duela 2 urte hasi nintzen eskrima praktikatzen eta Pasaian urtean erabaki nuen beste guztiak alde batetara uztea eta buru belarri eskriman zentratzea. Eskrima berez da, batzuk esatu dela la esgrima de los pobres, ez? Da eskrima olimpikoa floretakin egiten hori da eta gure kasuan gu makilak egiten dugu. Da pixkat modalitate bat gertuago arte martzialetik, kirolatik baino. Aurten Espainiako txapelketara noa, martxoaren bukaeran izango da, Madrilen burutuko da eta buru belarri hasiko naiz entrenatzen, zer lortzen dugu. Azkenean ordu asko bota behar dira entrenatzen eta norbait behar da aurrak zaintzeko eta etxeko lanak egiteko eta batez ere familian laguntza eta lagunen laguntza ere. Batzutan oso astuna jartzen geha horrelako gozetan eta esplikatzen zer den eta pixkat guztien laguntza. Pasaian txoko eskrimako taldea arte martzial ezberdinetatik gatoz eta duela 2 urte hor entzun genuen Europaldean zegoela maixu bat eskrima aizela ematen, berarekin jarri ginen harremanetan eta talde hau sortu genuen. Berez Euskal Herriko talde bakarra geha. Badago zerbait Bilboaldean, Euskal Makila badago antzeko zerbait Oiartzunen baina esgrima berez, eskrima taldea, eskrima komunko talde bakarra geha. Kaixo, Lorea Etxabetxeberria naiz, 18 urte dazkat, eta judo iteet. Hasieran San Juanen hasi nintzen arro naiten. Valentzian adibidez, 3. posta lortu nun Espainiako Superkopan, Gijonen 2. posta lortu nun, eta Kazeresen irabazi nun. Eta garaipen horrek ematen ditun puntukin, Espainiako rankinean 2. postuan egotea lortuet, eta nik uste dela lorpeniko beren azkenen. Horren bidez Espainiako txapelketara klasifikatzea, Espainiako selekzioan sartu zaitezket. Azkenen inguruko danek eta dena kriston denboa pila pasa duten ere gatikan. Entrenatzailea ere bai, zenbat ordu pasatzen nekin, nire entrenamenduak planeatzen. Gora berak daude eta beha beti hor da nire apoio kristona da. Nire lagunek azkenen hemen nekin entrenatzen nahi dianek, gurasuak ekartzen jatela askotan, ze kasitaz, nezelako iristen honea entrenatzea arrotasunan edetzako. 2019ko erronkak izango zen maila mantentzia, Espainiako selekzioan sartzen banintzen kriston poz izango zanetzako. Espainiako txapelketan medaila atatzia, lehenengo 2. postu bat kriston poz izango zan danentzako.
eta gero gorago behidatzen bai Europako kopan bat parte hartzea gutxinez esperientzia izateko hori izango zen helburu bat. Eman eskerrak inguruko danei, negatikan poztu dianei, negatikan tristetu dianei, negatikan esforzatu dianei, azkenen bai egaben entzakelako nea iritsiko. Eskerrik asko ama, aita, Esteban, entrenatzailea, nire kide guztiak, bereziki Irati, Nagore, Paula, egunero hor daudelako nire aguantatzen.